gara Sakanako Herri Eskolak, sarean lan egiten dugu eta elkarri laguntzen diogu, gure artean laguntzen gara ditugun helburuak eta proiektuak aurrera eramateko. Beratzi Herri Eskolak, Irurtzun, Uharterakil, Lakuntza, Etxarri, Arbizu, Iturmendi, Urdiain, Olazti eta Altsasu. Zer suposatzen duen sari horrek gurentzat? Errekonozimentu bat eta aurrera jarraitzeko, lanean jarraitzeko indarra ematen digu. Jendeak boto eman digula jakiteak, esan nahi du, herritarrek aukeratu gaituztela eta poza handia ematen digu eta indarra.